dago bi hizkuntza jakin eta erabiltzeak onurak dakartzala, abantailak dituela. Elebiduna izateak onuragarria da sistemarentzako, ez bakarrik linguistikoki ala komunikazio aldetik, baizik eta baita osasunerako ala garunaren osasunerako. Zenbait ikerkete gainera ondorioztatu dute elebitasunak buruko gaitzak, Alzheimerra edota kalte kognitiboa bezalakoak atzeratu edo eragozten dituela, eta hori da hain zuzen BCBL zentroak ikertu, jakin nahi duena, eta horretarako 120 pertsona, 120 pertsona nagusi helduak hartuko ditugu eta dandanak elebakarrak izanda euskara irakatsiko diegu. Txorierriko mankomunitatekoak izango dira 120 lagun horiek, guztiak 60 urtetik gorakoak. Astean, 4 orduz irakatsiko diete euskara, talde txikietan, eta hilero-hilero jarraipena egingo diete, probak eta erresonantzia magnetikoak. Hasi dira hautagaiak aukeratzen, irailean hasiko da ikerketa, eta urtebeteren buruan lehen emaitzak espero dituzte.